Noiz hasiko gara? Lasai mutil, hasi baino lehen lan mordoa egin behar dugu. Zer egin behar dugu ba? Lehenengo kurrikulum guztiak ordenatu behar ditugu. Hori berehala egingo dugu. Kurrikulumak ordenatu ondoren, bakoitza gutunazal batean sartuko dugu. Bal daukagu gutunazalik? Bai, kaxan daude. Gutunazalak betetakoan, gutunazal bakoitzari helbidea jarriko diogu. Kurrikulumak ordenatu, gutunazaletan sartu, helbideak jarri, eta zer gehiago? Hori guztia egin eta gero, enpresaz enpresa joango gara kurrikulumak ematera. Hasiko algara lanean. Has gaitezen. Antola gaitezen. Ni kurrikulumak gutunazaletan sartutakoan, zuri emango dizkizut helbidea jarri eta isteko. Ados? Ados. Eta nik gutunazalak itxi ondoren berriro kaxan utziko ditut. Ongi da. Horrela dena presti izandakoan helbideen arabera ordenatuko ditugu. Hori guztia egin eta gero, enpresaz enpresa joango gara kurrikulumak ematera. Hasiko algara lanean. Eta gero egiturak noiz galderari erantzuten dio. Eta perpaus nagusiak adierazten duen ekintza, mendeko perpausak adierazten duena baino beranduago gertatzen da. Adiz partizipioari eta gero esapidea gehituz eratzen da. Kurrikulumak ordenatu ondoren, bakoitza gutunazal batean sartuko dugu. Ondoren, ostean eta ondoan egiturak, eta gero egituraren baliokideak dira. Eta adiz partizipioari gehitzen zaizkio zuzenean. Bazkaldu ondoren joango naiz zinera. Bazkaldu ostean joango naiz zinera. Bazkaldu ondoan joango naiz zinera. Antola gaitezen. Ni kurrikulumak gutunazaletan sartutakoan, zuri emango dizkizut helbidea jarri eta isteko. Ados? Takoan egitura ere, perpaus nagusiaren ekintza mendeko perpausarena baino beranduago gertatzen dela esateko erabiltzen da. Olatzek, kurrikulumak gutunazaletan sartuko ditu. Eta gero, Mikeli emango dizkio gutunazal beteak. Sartu lehenengo eta eman gero.